Kaixo, ni Maider Etxemendi naiz, Lauhaizetako laugarren DBH-ko ikaslea, eta proiektu honen izena Bake Izpiako oroimen historikoa 1956ko gerra eta gerra ostea da, eta gizarte eta euskerako arloetan eman den proiektua da. Nola ditzu zea? Nola detxu, ni? Bai. Maria. Eta biztenak? Maiz, Irureta, Goiena. Eta nungoa zea? Aiekoa. Basar- Manterola erdi, Basarrikoa. Ze urtetan etorri zinean El Donostia? año 53, un 23 de octubre. Eta zertan ite zenun lan? Danien, ontzigarbitu, erratza pasa, mostradoian, sahardu esaldu, zenbariketik txotxen zetorren sahardu esaldu, Saharrote batean. sarrote baten, sarroteiko lana. Nere aitonarekin, ez? Hori da, Vale. con señor Faustino Izmendi. Gerra zibila bizitza tokatu zitzaizun. Tokatu zitzaidan bai. Zergatikan, claro, ginen pariente batzuk, ainorgan, errenteian, eta haiek iesi, Donosti herri zala, txikitu zala, ez dakiz egin zala. Eta agertu ziren goiz baten egunan argieran, gaua dana, biren pasa, con 4 hijos, Bai? gure etxien, batzen nahi. Iesi aldein da, Eta haiekan ondu zien, gerra. Oiek etzen loitiko danentzat, eta belarpinan loin, da, holaxe. Zuen baserrian, ez? Bai, Eta zenbat urte zenitun? ni segi, 6 urte. 6 urte metie. Eta gogorra, ez? Bueno, bai, gutxikila ginen baino, gorra. Eta zuen familia ze bandotan zeon? Zelanetan, Ze bandotan? Bandoa. bandua politikamente, pues nosotros nacionalistas. Gure aitata zien nacionalistas. Ba, claro. Eta ezagutzezu familin bat edo bando bati laguntzen ziena izkutatzen edo... Ez, hori naiz batzen. 6 urte, ez? Nena naiz batzen. Eta ze edukitzen zenuten gerra garaian jateko? Txekua, babarruna, patata, gauzagarra, fruta nahikua, hori bai, fruta guztia. Gerezitik hasi eta udari, da, fruta, itxeko fruta nahikua. Eta hartua, etxeko hartua, errotan egota, taluak. Eta garilla eta hartua, gure terrenuairik, gugentuzkan finkai, tokatze zitzaiola oin beste, eman beharra herrira, herritikan ez dakiz zein imago ziren, Franco jo, ez dakiz zein imago ziren, hori ez dakiz. Entrenatze gendunetik herrira. Eta goea eta aliatu zen, itxeen genduna entregatu herrira, eta gero familia mantentzeko, beak eosin behar. Ahi ba. Aliatu ginen horreaino. Eta familiakoren bat edo zagunen bat edo ondoko baserrikoren bat hilin zuten? Frankistek? Bai, gizon bat. Fusilatua? Gabino alustiz da bai. Behatzi omen aita. Eta zer gertatu zen? Zer gertatu zen? Zer ez? Ueltzen da. La viuda con 9 hijos, luchato. Eta emakumeantzat gogorra, ez? Gabino, ala izango zen, Gabino alustiz da zan hori, gizon hori. Hiltzuena. Nazionalista zalako. Ni más. Bombardak eta tei beldura zen ere? Karrizketan exitekariko ondoen txarrik, Ez. Ez. Baizkare, Ez, klase. Ez. Bombardak eta beldura zenieten? Ba, bai. Eta zeiten zenuten? Adibidez, goien abioiak etxetikan ezateatzeko ordena eman zuen. Eta egun batian, klaro, ganago ez, beti ez zeon etxia. Eta neguako indazion belarra kanpuan, ateazien aita eta bekoinadua, mendigiesi juntaziona, belarra sartzea, barrura. Pixkat, ataian pixkat. Eta jaso zioten, betikan, tiroka. Abietik. Eta
Hola, seitxea, azkar. Eta bat zegoen desberdintasunik emakume eta gizonen artean gerra garaian. Ez dut uste, nik ez dut uste. Emakumeen artean gizon, ez, nik ez atxego nuke. Guk nabaritzeko bintzat, ez. Gu nabaritzeko ez, maili. Osa, senarra bai zegoen emakumean gainetik, baina ez zen gainetik. Ez. Bueno, igual bai, garai hartan, Hoi da. matxismoa. Igual bai, Hoi leike garai hartan. Bai. Baina- Euskaraz hitz egiteko askatasunik bat zenuten. Askatasuna, Publikoki. osua. Bai? Etxean bintzat. Txan bai, baina ez Kalien ez. plazan edo. Ez, eskolan ez. Eskolan ez. Gendun kastigu bat, un kartoi bat, kartoi zuri bat, hau baino handixeua, pixkan, Bai, kartoi zuria, soka gorri batekin. bai. Eta por hablar en baskuente, hartzezunarek. Eta ua, izaten gendun zintzelika. Eta nik beste batzuk ikusten manetun euskara zairiala, nik neguru behiten du, eta ikatzen ite. Eta nahi beste batzuk eta hola. Bata bestiai behatze ginen, ze hori, por hablar en baskuente. Eta herrian humilazioren bat edo. Herrian. Eta eskolan sartuta lehenengo lan atxegin duen, Frankon argazkilean aurren, kantatu. Viva España, no sé qué, no sé cuántos. Gogorra, Bueno, Oain pentsatzen bazu? Ze esango zu, eske Claro. oain bai, oain pentsatuta bai. Bai, bai. Baina, garai hartan, ume ginen dako, ez zer ginik egon ba. Ez errez. Eta gerra amaitzakoan, zuk zenbat urte zenitu? Gerra maitu behatzi, 9 urte. gogostia, Hoi da. hambre, esan dizut, itxeko garilla entreatu, Eta zuk erosi. eta guk erosi gira, inber. Errotak itxita, jumertzen du gauez, iban hastia zuaino, aiatik hastia zuaino, Oinez. errotak gauez irekitze zuen, ihilika, eta astuakin gauez ilunpetan dana biak osua, eta errota jare nola, Gaizki. gorra maili. Gerra ondua gorra. Eta gurasok baserria berreskuratu zuten edo Bai, bereskuratu bazekaten edo baina. Orduko erosi jazeuken batu ez, baina bueno, hortxe, luitxe hartan. Gaur egun Europan eta Espainian batez ere eskuinak hartu duen indarrak beldurra ematen dizu, gogorazten dizu Francoren idealismora. Bai, leguane esan zuen Madriren gauat izan zala, esan zuena ez inor muitzeko. Bakizu hori? Bai, nengo hastian izan da. Errage unao bezperao. Ez teile inor muitu Madridik. Gauat izan da, Horre bildorra ematen. Eta eman zion bildorra 23 efek. Arek bildorra ondila ematzien nahi. Eta ze sentitzezu hain jartzen maizut kara el sol kanta? Zer sentitu? Recuerdok. Zein berda? Obligazio mazatu, Claro. Kantatu behar. Tripas al corazón. Mati? Eta zer iruditzen zaizu duela gutxi Franco el Valle de los Caidosetik atera izana? Bueno, a mí me da igual, pero hoy leno inbertsuen. Lehena. Oain zertako ibili diola. Hoy leno inbertsuen. Nere pensakera. Hoy zertik zuen leno. Han sartuta kitxo, pakia betiko. Ahora tanta historia, ¿por qué? Eta, hola bukatzeko, hitz gutxitan nola definituko zenuke diktaduraren 40 urteak? Sufrimendua edo? Handik honea, sufrimentua. Han zuk nola, zuk ze sentsazioa daukazu? Hemen oain, oain, 40 urte honetan, pues, ez hain txarra, Ezan gogorra izan, Es que lo que tocaba. lo que tocaba, eso. Lo que tocaba, gorra, bueno, pues, etxeon ikastolik, bildu ez zinon erdeazko eskola, erdez ditzeite zuen dana, eta hori neko gorra, guretzako, euskaldun baten behar du bere, berluke, bere askatasuna, ososua, bere idioma eta bere
kostumbre eta gero. Nere opinitua, Noski, lasai. Nere opinitua. Zerbait, nahizu zerbait gehiago esan? Zesan hori. Pues mila esker. Mila esker,